konpromisoak hartu du. Horretarako, ipuinak lagunei ipuinak liburuak irakurtzeko konpromisoa hartu du. Ipuinak liburuak irakurtzeko konpromisoa hartu du. Horretarako, bigarrenean entzuteko konpromisoa hartu du. Irakurketa saioetan zintzo eta isilik egon. Konpromisoa hartuko dut irakurketa saioetan zintzo eta isilik egon. Horretarako ipuin edo liburuak ahalik eta hobekien prestatuko ditut irakurtzeko. Nire irakurlagunak ipuinak irakurtzen. Irakurlagunari ipuinak liburuak irakurtzeko konpromisoa hartu du. Edo liburuak ahalik eta hobekien prestatuko ditut irakurtzeko. Irakurlagunei ipuinak irakurtzen diranean entzuteko konpromisoa hartu du. Nire irakurlagunei ipuinak liburuak irakurtzeko konpromisoa hartu du. Lagunak ipuinak irakurtzen diranean naizen honek nire irakurlagunei ipuinak liburuak irakurtzeko konpromisoa hartu du. Horretarako ipuin edo liburuak ahalik eta hobekien prestatuko lagunak ipuinak irakurtzen diranean